Konexiorik ez duzunean mugikorretik ordenagailura wifia partekatzea oso erraza da. Dena dela kontuan izan kontratatua duzun mugikor tarifako datuak gastatuko dituzula. Lehenik eta behin, sarbide puntu bat sortu beharko duzu mugikorrarekin, izan Android edo iPhone. Horretarako, Android bat baduzu, sartu ezarpen atalean eta hor konexio atalean. Azken hortan, bilatu konexioa partekatzea. Mugikorraren fabrikatzailea zein den baliteke aukera horiek izen ezberdinak izatea. Aktibatu aukera hori eta botoia sakatzean, jakinaraziko dizu bateriaren kontsumoa eta datuen erabilera areagotu egingo direla. Onartu. Gero esango dizu konexioa partekatzea erabiltzen baduzu wifia desaktibatuko zaizula. Sakatu onartu, aktibatua duzu jada konexio partekatzea. Gainean sakatuta zure izena eta sarbide puntuaren pasaitza dituzun pantailan sartuko zara. Ordenagailuarekin lotzeko orduan beharko duzu hori. Sarbide puntuaren izena alda dezakezu. Eta baita pasaitza ere. iPhone bat baduzu, joan ajustes atalera eta sakatu punto de acceso personal eta aktibatu permitir a otros conectarse aukera. Hor ezin da aldatu wifiaren izena, pasaitzak bakarrik aldatu daitezke. Smartphonean hori egin ondoren, konektatu ordenagailutik. Sartu ezarpenak atalean eta aukeratu sarea eta internet. Sakatu wifi botoia eta bilatu, erakutsi erabilgarri dauden sareak. Aukeratu sortu dugun sarbide puntuaren izena. Sakatu konektatu, aukera eta idatzi jarri diogun pasaitza. Sakatu hurrengoa eta baduzu jada internet ordenagailuan, zuri mugikorraren wifiari esker.